Duela 2 urte 4 gorpu atera zituzten Zirardamenditik, Bizkaitik etorritako gudariak ziren. Eurak eta eurek borroka egindako San Migueleko bataila gogoratzeko erakusketa zabaldu dute gaur Elgoibarren. Hildakoetako bat Sabin Atutxa da, sendikoa den Aitor Esteban parlamentariak dio Lauren kasuan bereztasun bat dagoela. Tiro bat buruen. Zer gertatu zen hori ejekuzio bat izan bazan, edo tiro de grazia esaten da moduen, edo, holan burrukean hartuta, inoiz ez dugu jakingo, baina nahiko adierazgarria. Estebanek gogoratzen digu, unitate honetako hainbat gizon Elgetan ere aritu zirela. Elgoibar eta Elgeta dira frontea geratuta egontzen bi lekuak. Eta unitate honek ospetsu egin zuen Eusko Gudariak estrainatzar dagoen dokumental batek kontatzen duenez. Erakusketan hobian aurkitutako hainbat objektuekin batera inguru historikoa kontatzen duten testuak eta bestelako gauza daude. San Migueleko borrokaldiak diote bere biziko garrantzi izan du frankistak geldiarazi eta gutxira estatutua onartu eta Eusko Jaurlaritza osatu baitzen. San Miguelen hildako 14ak gogoratu nahi izan dituzte. Eurek ez ziren etorri txantxetako batera, baizik lehen esan dodan erara, bai demokrazia defendatzen eta euren herria defendatzera. Lietekena da horietako gorpuzkin gehiago aurkitzea datozen urtetan.